Tiny House proiektuaren xedea, egurrezko mikroetxe pasibo bat diseinatzea eta eraikitzea da. Etxe mugikorra, irisgarria, domotizatua eta energia aldetik eraginkorra. Etorkizunean, etxe bizitza izango da gure arazo handietako bat. Hiriguneetako dentsitatea gero eta handiagoa den enean, etxe bizitza programa iraunkor berriak behar dira. Testu inguru horretan, Tiny House egitasmoaren helburua ikerkuntza bultzatzea da, etorkizuneko eraikuntzen joera berriei begira prestakuntza profesionalean aplikatzeko. Ikerkuntza horrek estandar Passive House estandarra du oinarrian, energiarekia kontsumitzen ez duten eraikinen Europako zuzentarauarekin bat egiten duen estandarra. Smart Green Buildings plataformaren baitan, lanbide heziketako ziklo hauetako 9 zentro hartu dute parte. Eraikuntza, zurgintza eta altzarigintza, energia eta ura, elektronika eta gizarte eta kultura zerbitzuak. Asmoa izan da prototipo berezi bat egitea, eta zerekin horretan, ikasleek hainbat ezaguera eskuratzea eta ideia berriak praktikan jartzea. Hain zuzen, helburu horrekin lankidetzan aritu gara lanean, eta zentro bakoitzak prototipoaren eraikuntza eratzen duten esparru desberdinen ardura izan du. Bi urtetan, Euskadiko lanbide heziketako hainbat zentrotako lanbide familia desberdinekin egin dugu lan. Zentro eta lanbide familia horiek eraikuntzako metodo berriak landu dituzte, gure hirietako bizitza kalitatea hobetzeko helburuarekin. Material iraunkorrak erabili dira, eta zura izan da proiektu honen ardatzetako bat, eraikuntzan eta pertsonen onkizatean dituen onurengatik. Izan ere, isolamendu termiko erabateko ahalbidetzen duzurak, eremu erosoak eta termikoki erregulagarriak sortzen dituelako. Isolatzaile naturalak jarri dira zoruetan eta kanpoaldean, eta energia kalerak murriztu dira hermetikotasuna hobetzen duten xaflen eta mintzen bidez. Ez dugu ahaztu behar zenbateko garrantzia duen urak. Autokarabanen instalazioak eta instalazio estandarrak kombinatu dira. Horri esker, etxe bizitzek autonomia handiagoa lortzen dute eta energia gehiago aurrezten dute. Proiektua garatzeko energia berriztagarriak erabili ditugu batez ere. Hala nola, eguzki panelak eta beroa berreskuratzeko unitatea. Azken horrek aukera ematen du sortutako beroa hobeto aprobetxatzeko. Mendekotasun egoeran dauden pertsonentzako egokituta dago etxea, haien autonomia eta erosotasuna handitzen eta hobetzen duten soluzioekin. Ari gabeko domotika eta hotxaren bidez espazioarekin interakzioa izateko aukera programatuta daude. Horien bidez, energia sistema, segurtasun sistema eta komunikazioa modu automatikoan kontrolatzeko. Proiektu honen emaitza Tiny House bat da, taldelana eta ingurumena errespetatzeko sentsibilitatea balioan jartzeko balio izan du egitasmoak. Horiek baitira 21. mendeko prestakuntza programa berrien oinarrian dauden balioak.